Lemoak Bizkaiko erromeria egunaren bigarren edizioa hartuko du urriaren 17. Musika, dantza eta tradizioa biltzen dituen eta erromeriak euskal kultura herrikoiaren parte gisa balioztatzen duen jardunaldia. Zure aitit eta mamari galdetu eskero erromeria zer zan, ziurrenik gauza bat pentsatuko zuten, formato musikal bat izango zuten kontutan, adibidez, ermita baten, txistuta molinarekin denak inguruan dantzan, eta hori zen erromeria. Gaur egun galdetu 14, 15 urteko gazte bati zer den erromeria. Agian pentsatuko du, eszenario batean, bateria, gitarra, saxofoia, teklatua. Enteratu ginen momentutik, diseinu itzela eindozku, baietza mongendu, eta hori, erronka lan handie, baina sano polita. Era benean pospose gauz. Egunea jegetako eta egunaz disfrutatzeko. Niretzako erromeri egun honetan egotea jotzen, gauza oso berezia da. Azkenean umetatik jotzen dut trikitixa, umetatik beti ezagutu ditut erromeriak, joan ziren haiek bizirik mantentzen zituzten erromeri haiek ezagutu ditut, eta orain erromerien inguruan horrelako jaialdi potolo bat egitea eta horren parte izatea, niretzako oso berri ona da. Gure kultura, gure nortasuna, gure identitate propioa, guzti hori azaltzeko eta ospatzeko aukera emoten dozku. Beraz, Bizkaiko Foru Aldundiak horrelako ekimen bat bultzatzea derrigorrezkoa zan. Ganera, Bizkaia osoan, lurralde osora zabaldu alba dugu are gehiago. Por eso creamos el año pasado Bizkaiko Erromería Eguna, que esta segunda edición viene a Lemoa, a Arratia, el 17 de octubre, precisamente para eso, ¿no? Para unir en un solo día en diferentes zonas, espacios de Lemoa en este caso, todos los conceptos, todos los formatos musicales habidos y por haber, todos esos que te puedes imaginar, para juntarlos en un solo día. Desde los formatos más tradicionales, los callejeros, los de danza plaza para ponernos a bailar, a cantar, terminando en las romerías más electrónicas, más grandes, tocando las mejores versiones de ayer y de hoy, desde la chavalería para la chavalería.